Gurutzain alde, ongi etorri. Eskerrik asko. Txea Paldizkarira, Bidasoa Eskoloi taldeko presidente, ia oraintxu arte atezain izana ere bai, Bidasoan eta Logroñon. Atea zaintzetik, klub oso bat zaintzera kakotxartean, ez? Ze aldaketa handia, ez? Bai, batez ere responsabilidadean, ez? Lehen ni nintzen, kapitain nintzen ere taldean, eta baneukan olako responsabilidade bat, baina nitaz arduratu behar nintzen, elikadura ondo eraman, fisikoki ondo egotea, buruz ere bai, jokatzea soilik, ez? Eta gain, klub oso bat kudeatzea, horrek dakarren guztiarekin, lehenengo taldea, arrobia, bazkideak, direktiba bat, egia esan, burua uste desente, baina, ilusioz betetare. Hori da, ez dala Bidasoa lehen taldeko presidente, ez Bidasoa klub osoko presidente, ez? Bai, hor lehen taldea da ikusten dena, izebre bat balitz bezala goiko punta edo itxas neurri urtetik gore ikusten dena, baina azpitik gauz asko daude, ez? Eta, adioan bezala, 1.400 bazkide, arrobian 200 baino gehiago neska mutil, dauzkagu gure burua usteak lehenengo talde hortatik aparte. Esan diozu zure buruari, Jesus, nun sartu naiz? Bagenek egun, ez? Pauso eman horretik, horle izango zela. Pentsa baino gehiago, baina berri honengatik, orten Championsa jokatzen gabiltza. Printzipioz, etzegon gidoian sartuta, edo hauteskundea zeudenean aukera bat zen, baina hortarako bigarren geratu behar, gero errekurtsoak bilatu behar ere jokatu ahal izateko, gero ere gonbidapena jaso, eta etzen bat ere ziurra, zentzu hortan, eta bainek lortu genuen, egia izatea ere lortu genuen direktibaren aldetik, eta horrek goin mailako konpetizio batean egoteak exigentzia handia dakar, Championsa bezalako marka batei bete beharrak ere aurre egin bertzaio bete beharrei, eta hor gabiltza, burua uste askorekin, baina politak. Hori da, ez? Txapeldunen ligari helduta, 24 urte. Bidasoak ez zuela jokatzen halako txapelketa handi bat, ez? Bai, 24 urtez geroztik Bartzelona aurkako final bat jokatu genuen, Champions Leagueen, ni bertan nengoen, eta orain itzultzea, pasade guztia pasata gero, eta eskualoia dagoen momentu honetan gainera badidurudi goruntza dijoala, eta kirol bezalare handitzen dijoala, eta hor egotea handienen artean nik uste dut polita dela, eta inguruarentzat oso garrantzitsua. Hori da, ez? Bidasoa historikoa izan da, eskualoian eta historikoa da, ez? Orduan, eskualoiak ematen du, esan desun bezala, pixako horraka dijoala, eta Bidasoak hor egon behar du, ez? Eta hor dago. Egon behar, ez dakit, ez? Egon behar, edo, Askok pentsatuko historiari begiratuta tokatzen zaio, ez? Gero? Bai, askok pentsatuko dute, historiagatik ere, meritu horiek dauzkala, ez? Baina ikusi dugu ere talde historikoak Europako txapelketa irabazi dutenak, bai Atletico Madrid, bai Portland, Ciudad Real, eta beste batzuek ere desagertu egin direla. Eta horren momentu honetan, Espainia mailan Europako txapeldun izandakoak eta mantentzen garenak, Bartzelona eta gu gara bakarrik, ez? Bartzelona badakigu zer den. Zer daukan, atzean. Eta, Bidasoa batek, momentu txarrak pasa arren, horre egotea oraindik, nik uste dut, gauzak ere ondo egiten ari direnaren seinale dela. Bidasoari ere gutxi falta izan zitzaion bukatzeko Ciudad Real da Portland da bezala, garbi izan da, ez? Bai, momentu oso gogorrak pasa ziren, nik uste dut momentu horietan garrantzitsua izan zen, alde batetik kirol mailan zalegoen babesa, eta beste aldetik ekonomikoki instituzioen laguntza, nik uste dut oso garrantzitsua izan zela, denak elkartu zirela, eta denen artean aurrera atera zen, eta horrek eman du aukera orain bizitzen ditugun momentu gozoak eta bizitzeko, ez. Eskualoiak momentu batean, zeukan, estatus bat esango dugu, kirolen artean da, ez, kirol indartsua zen, ez, hemen inguruan da horrela. Baina gero, bera joan zen, ez, kasi telebizitatik ere ia desagertu ez dugu izango, baina kanal zehatz batzutan eta horrela, babesleak eta ere alde egin zuten, dirua joan zen, zer gertatu zen hor? Eskubaloia, nahiz eta telebiztatikat geratu, lizentzia kopurutan beti mantendu da
bai Espainia mailan eta bai Euskal Herrian eta Gipuzkoan 3. kirol bezala. Hori mantendu eginda, ez? Beraz, jende askok jarraitu du jokatzen, gazte asko jarraitu dute jokatzen, eta eskualoiaren maila jokatzerako orduan hor mantendu da, ez? Erreperkusio mailan, bai, kontu hortan, telebistak 20 urtez iraundu zuzenean edo behintzat irikita eman gabe, eta horren nik uste dut kalte handia egin diola, ez? Nik uste dut eskubaloia kudeatzerako orduan erabaki batzuk hartu ziren, momentu batean telebista pribatuak diru bat ematen zuten, horrek diru hori momentuan oso gozoa zirudien, baina luzeran nik uste dut kalte egin diola, ez? Patrozinatzaileak, babesleak eta erreperkusio falta horregatik pixka bat kanpora geratu ziren, krisisa ere etorri izan, eta dena bat dela eskubaloiari ekonomikoki gauzak etzaizkio bat ere ondo atera, gure erruagatik, kudeatzerako orduan ere gure erruagatik, egoera orokorragatik ere, baina egia esan golpe oso latza izan zela, baina badirudi berriro poliki-pelik ere berreskuratzen ere gerala, telebista irikian ere berriro ematen hasi da, babesleak ere hurbiltzen ari dira, guk ere kontutan hartu aurrekontua lehengo urteak horrekin konparatuta dexentiago dugula, babesle pribatuak barne daudela, eta nik uste dut horrek demostratzen duela, eskubaloia berriro itzuli nahi duela, ez lizentzia mailetan beti hor egon delako, baizik eta erreperkusio mailan berriro ere itzuliko dela lehen egon den mailara, ez? Bai, ez, hor batetik edabideen beharra, ez, telebista irekien beharra, ez, kasu zehatz bat esan da, eta baita ere, iraun baldin badu eskubaloia, eta ez baldin bada pikutara joan, izan da lizentzi kopurua, arrobiko lana egiten jarraitu dalako, ben Euskal Herrian da batez ere, ez? Hori bi gauza horiek uztartuz, azkenean, etorkizuna ematen du pixkat, ona edo, bueno. Etorkizuna badirudi, bintzat ilusionagarria izango dela, ez? Hasiko bagina orain, telebisten itzuleratik, zerogatik, lizentziarik gabe, jenderik gabe, baina, egia esan, Gipuzkoan batez ere herri askotan oso ondo egin dire gauzak, oso ondo, lizentzia kopuruak eta gaztea kopuruak handitzen, ondo lan egiten, eta horrek ematen digu, babes bat, eta horrek ematen digu base bat hortikan lanean hasteko, ez? Eta, konbentzituta nago, daukagun ingurunearekin eta egin dezakegun lanarekin, nik uste dut eskubaloiak buelta bat behar duela, modernizazio bat, enpresa gisare lan egin, barruan ere direktibetan eta denak musutruk gabiltza, borondate honez, baina horrek ez du esan nahi jende prestatuta ezin dela egon barruan, ez? Orain arte, klub gehiengoetan, bai lehendakaria, bai direktibo guztiak edo gehiengoak jokalari hoiak ziran, eta jende, bai karisma askorekin askotan, baina ez jende prestatuta enpresa gisa lan egiteko, ez? Nik uste dut gaur eskubaloiak aukerak badauzkala, bai ekonomikoki, bai komunikabideetan, bai marketing eta publizitate inguruan ondo lan egiteko, eta jende ona jarri ezkero, nik uste dut gurantza pausu bat eman dezakela eskubaloiak, ez? Eta guk partikularki bidazoan hortan gabiltza, direktiba barruan eta lantalde orokor batean jende oso prestatuta daukagu bakoitzak bere lana egiteko, eta nik uste dut hori nabaritzen dela eta hortan pauso handi eman dugula. Bidazoan helburuak edo, markatu da dituzu, zuen deritzanak eta, bi hiru azpimarratzeko, kirol mailan jarraitu orain bezala edo gora gozeki, instituzionalki, ez dakit, nora zoazte? Bai, zalantzari gabe, lehen taldea oso ondo dijoa, beraiek markatzen digute pixka bat norantza joan, abiadura, baina, lehen talde batek ez dauka etorkizunik azpitikan gauzak ere ondo ez baldin badera egiten, ez? Orduan, lehen taldea mantentzeko edo betzeko aukera bakarra badakigu instituzioek dauzkaten errekurtsoak limitatuak direla, jende askoren artean banatu behar direla, eta ezin diegu gehiagi eskatu hor, zentzu hortan, oso limitatuta daude, eta orduan, hasteko aukera bakarra errekurtso pribatua lortzea da, ez? Nik uste dut hor dela kakoa, errekurtso pribatua lortzea, hortarako lan handia egin behar da, inork ez du jartzen dirua erretorno bat ez baldin badauka,
eta hori ondo lantzea da gure helburua, eta hortan gabiltza, eta nik uste dut orain arte dauzkagun babesleak oso pozik daudela, eta gure hazkuntza hortikan etorri behar du, ez? Errekurtso pribatutik, ez? Eta gero, kluba ondo asentatu, ez? Ozendotu, bai, arrobian, gauzak ondo egin, herriaren presentzia eta bidasoa marka pixka bat ere zabaldu, nik uste dut Irun bakarrik ez, eta bidasoako eskualde bakarrik ez, nik uste dut Gipuzkoa eta Euskal Herri eta inguruko Frantziatik ere badatorkigu jende ikustera, Nafarrotik ere, eta bidasoa pixka bat zabaltzen ari da, ez? Gero eta jende gehiago sentitzen du eta babesten du bidasoa hori, ez? Eta nik uste dut horiek behar dutela pixka bat, ez? Hezkuntza hori, handitu errekurtso pribatuak lortuta, errekurtso horiek ere beste gure presentzia eta marka ere pixka bat zabaltzen joateo, gero eta potenteagoak izateko, eta batez ere arrobian ere ondo landu, ez? Arrobia gure etorkinosuna behar da, neskak ere oso ondo eta oso gogor datoz atzetik joka, bueno, ikusiko dugun noraino aietuko garen, baina behintzat arrobia ondo landu, etorkizuna badakigulako hortik etorriko dela. Hasi bai, klub bezala, baina oinarri sendua jarrita, ez? Lehengoa ez gertatzeko, behintzat. Bai, eta hori ikusi dugu, ez? Krisiaren ondotik taldeia guztiak nabaritu dute krisia, eta mantendu diren taldea, arrobi sendoa eduki duten taldeak dira, bai Ademar de León, bai Granollers, arrobi oso sendoa dazkatenak, eta bueno, krisi momentotan eta dirurik atzeban arrobi hortatik antira dute, eta hor atera dute, ez? Beraien behaltxorra, ez? Eta bazeuden beste talde asko zera handiagoak, bai Portland, bai Aragon, bai Atletico Madrid, beste taldeak arrori biketzaukatenak, eta krisia jo duenean desagertu egin dira, ez daukatelako nundik antira, ez? Eta nik uste dut, bidasoa beti kontutan eduki behar dugula. Lehenengo liga 87. urtean Irungo 11 lagunekin, Pasaiako beste batekin, eta bi atzerritarrekin lortu zela, ez? Horrek ematen digu guretzat arrobiak daukan garrantzia, ez? Eta gure historia hortik baldin badator, gure hasierak hor baldin baziran eta funtzionatu baldin badute, nik uste dut bidasoaren beharretako bat eta obligazietako bat behar dela arrobia ondo landu eta inguruko jendeak eta Irungo gazteak etorkizun batean bidasoan garrantzi handia edukitzea. Hori da ez, arrobia askotan erabiltzen da, kirol mordotan ez, baina arrobia ondo landuta. Osea, baleko jokalariak sortuta edo eginda edo ez, ez da erresa, baina bueno. Bai, baina ez bakarrikan lehen taldira begira ez, nik uste dut jende asko daukagu Irunen, bidasoan, gure esku, eta erresponsabilidade handia daukagu ez, eta ezin daiteke izan 200 gorako gazte edukitzea, eta dena kondizionatzea lehen taldera jokalari bat edo bi iristeko, ez? Nik uste dut bi jokalari horiek ezin dutela kondizionatu arrobiko lan guztia. Guk formatzaileak gera, baina hortaz aparte ere ezitzaileak, ez? Orduan ez ditugu bakarrikan kirol mailan formatu nahi, basikan gizaki bezala ere formatu nahi ditugu, eta nik uste dut atera daitezkela bai bat, bi edo 3 jokalari lehen talderako, baina jendea ere hazten ari garela, eta zentzu hortan etorkizuneko bazkideak, kolaboratzaileak edo direktiboak hortik aterako direla, eta nik uste dut hori ondo lantzea ere etorkizunari begira garrantzitsua dela. Bai ez, eta baita ere, kirola balio ezigarri bezala, ez, bizitzarakoa. Bai, nik argi daukat, kirolari profesionala izan du naiz, 24 urtetan, eta, nire gurasei oso eskertutan nago emandako edukazioagatik etxean, baina hori nik uste dut oso ondo komplementatu dela, eta baianaiarekin ere bai, eskubaloiak eman dizkigun baloreak gehituta, ez? Orduan, hor tresna potente badaukagu, gazteak ezitzerak orduan, eta, jokalariak ateratzeaz gain, nik uste dut ondo landuta oso garrantzitsua dela beraientzat kirola egitea. Aipatu duzu, 24 urtez profesional, goazen pixkat iragan hurbil edo esain hurbil horretara begiratzea ez. 24 urte erraz esaten da, baina 24 urte dira ez. Bai, nik hasi nintzanean, gainera eskubaloian berandu hasi nintzen, 14 urterekin hasi nintzen, eta nire ilusioa lehen taldearekin partiduren bat jokatzea zen, ez? Bidasoa hor gorenean zegoen, eta beti galdetzen zitatean zentzen nire helburua, egunen batean
nire bilobei behintzat esan, Bidasoan partiduren bat jokatu dudala, ez? Bueno, 10 urte manitun Bidasoan, beste 14 Logroñon, asobalen 600 partidutik gora jokatuta, bueno, 39 urterekin ere selekzioarekin debutatuta, bueno, nik uste dut hasiera batean pentsatzen nuela, baina gehiago lortutela. Baina, behin garai horri bukaera jartzen den momentuan eta atzera begiratzen duzunean, lehen esan dokoa gauzak ateratzen dira, ez dira ez tituloak, ez gauz horiek etortzen burura, baizik ezagutu duzun jendea eta batez ere nola ezitu zaren, ez? Hortan, nik uste dut hori dela garrantzitsuna, eta hori dela nik uste dut eramaten dudan altxorrik garrantzitsuna. Hori ari zera Bidasoan ezarri nahian, edo azkenean ikusi eta ikasitako hori eta esperientzia horiek, ez, azkenean? Bai, urte askotan hor egon da, ikasi ditugu gauzak nola egite diren ondo, nola egiten diren gaizki ere, eta saiatzen gera, ondo egin diren gauza horiek pixka bat ezartzen, eta gaizki egiten diren horiek pixka bat kentzen, ez, poliki-poliki, gazteek eduki dezaten aukera, lehen esan dakoa, ezitzeko, eta kirolean nik uste dut ikasketetarako ere ona dela kirola burua garbitzeko, pixka bat banatzeko, nik uste dut ona dela, eta jende guztia animatzen dut beti kirola egitera, eta gainera uste dut eskubaloia zehazki kirol oso kompletoa dela, talde kirola gogorra, baina hala ere nahiko noblea zentzu hortan, eta nik uste dut eskubaloia egiten duen jendeak hor altxor badaukala. Noblea hitza aipatuta burura etorri zait, atezaina izan zinala, ez? Eta hori bai dela, noblea izatea, ez? Ate baten azpian esango dugu jarri, eta hori babestea, taldea babestea, zure gorputza jartzea taldearen mesedetan, ez, azkenean. Atezain zeatik? Bueno, batzuek noble baino erotzatera ez, baina aurretik, eskualoi horretik futbolean ibili nintzen, atezain bezala, gainera txarra nintzen, egia esan oso txarra nintzela. Eta behin hasi nintzela, erabaki bat hartu nuen, eta nik urte askotan eskubaloi, futbol atezain ibilita, aldatu nahi nuela. Nik jokalari bezala nahi nuen, nik golak sartu nahi nituen, ez jaso bakarrik, pixka bat aldatu, eta sartuta segituan esan ziaten, nola futbol mundutikan atezain bezala nentorren, bersegatik ez nuen probatzen, eta esetzko esan nien. Esetzkoa, eta hilabete zorrela honitzen, jokalariz probatzen, eta egun batean, atezain bat gaixo zegoen, eta esan ziaten bakarrik entrenamendu hortara jarriko nintzateken atean, mesede gisa, entrenamendu hori pasabalizateko, eta egun hortan sartu nintzen, eta 27 urte eman ditut atean, ez? Eta, egia esan askorentzat ezberdina da, arraroa da, baloikadak jaso, eta baina nire esan oso gustoko eduki dutela atezain izatea, eskubaloian oso taktikoa da, ematen du jokaleriak daukala baloia eta berak erabaki dezakela nonek, baina nik ere kondizionatu dezaket atezain bezala, ez? Eta joku psikologiko hori oso potentea da, eta gainera, entrenatzaile askok diote, atezain esan detekela postu bakarra, non berak bakarrik irabazi dezakela partido bat, eta hori bizi izatea oso polita da, eta nire esan atezain izatea asko gustatu zaidala. Bai ez, partida batean ehundoko geldik eta pila egin, eta gurutze batek irazi dugu, ez? Bai, noiz binka tokatu da, nahi baino gutxiago, baina bai, tokatu izan du da, eta egia esan, almen hori dukitzea ez, zuk ondo baldin mazaude eta jenden partidua iaia zuk bakarrik irabaztea, eta jende guztiaren errekonozimendu hori dukitzea hain zaila den postu baterekin, nik uste dut polita dela. Maxu honak izan dituzu, taldekide. Bai. Aipatu batzuk, adar. Bueno, nik ondoan eduki ditudan guztietatik saiatu nahiz ikasten, ez? Eskubaloia nahiko, filosofia aldetik nahiko basikoa da, ez? Entrenatzaile badago, preparatzaile fisiko bat, baina denok sartzen gaituzte leku berdina, ez? Eta atezainan nik uste dut mundu oso ezberdina dela, ez? Eta ez dago, talde normalek ez daukate, ez lehen mailan, askok ez daukate atezainen entrenatzaile espezifiko bat, ez? Oraindik ere ez? Oraindik ere ez.
Eta, bueno, lehenengo ikasi behar duzu, inguruan dagoen jendeaz, pixka bat ikusi, telebistan ikusten duzunaz, gero nik ere 2 metrotik gora dauzkat, beraz nire antropometriagatik telebistan ikusten nuen da atezain batzuetaz ere fijatzen nintzen, oso garaiak zirenak, nola jokatzen zuten, karo, nik adibidez hasi nintzanean, taldean, Jai Barreto zeuden, Jordi Núñez, baina ez ziren oso garaiak eta gelditzeko estiloak oso ezberdinak ziren, ez? Orduan, telebistan zeuden, bai Barrufet, bai Buligan, hasiera batean horietan fijatzen nintzen. Baina, azkenean esan dezaket, kide eduki ditudan atezain guztiekin ikasi dudala, ez? Eta ez bakarrikan hasieran, baizikan ere, 51 urterekin utzi nuen jokatzeari, eta azkeneko momentoraino, azkeneko kidekin naiz, eta nik baina 20 urte gazteagoak izan, beraietaz ikasten saiatu naiz, eta, nik uste dut, 51 urtera arte jokatzen iristeak zentzua hor dauka baita, ez? Pixka bat eskubaloiaz evoluzionatu ikasten joan, inkietude hori eduki egunero pixka bat ikasteko, eta, horrek eramaten dizu urte askotan egoteak. Hori bai dela garaipen handi bat, ez? Berziklatzen jakitea. Ikasten segitzea eta beti ikasgaiak atera izana hortikan, ez? Bai, eta denek daukagu zehozer, ez? Kaleko edonork, inguruan daukagun edonork, denetik ikasi dezakegu, ez? Eta beti saiatu naiz, bai kidetaz eta batez ere atezain ziren kidetaz humiltasun txiki horrekin bintzat jakitea denetik ikasi dezakezula, eta nahiz eta asko zera gazteak izan, edo azten direnak, eta denak dauzkate birtude bereziak, ezberdinak, askotan nik ez dauzkatenak, eta horietaz ikasten saiatu naiz. Gero, ibilbidean, esan dezu ez, Bidasoan 10 urte, eta Logroñon 13 edo 14. Hori zure izakeragatik da toki batean denbora asko egotea, edo ala tokatu zen eta gustora zeunden da aldatzera, izakera da azkenean, ez? Edo ez dakit, zerbaitegatik? Bai, beti izan du naiz proiektuetan asko implikatu den pertsona, ez? Eskubaloian eta eskubaloiotik kanpora, ez? Orduan, Irunen urte askotan egon nintzen, 10 urtetan, nire herriko taldea zen, nire ametxetako taldea, eta, nik nahi gustatuko litzaiake, o gustatuko litzaiake, haun urte bizitza guztian egotea, ez? Baina itxizen momentu bat, nik aurrera pauso bat emateko pentsatzenan aldakuntza bat behar nuela, responsabilidade gehiago eduki, eta erabaki nuen Logroñora joatea. Eta egia esan, Logroñon bizi izan dudana berezia izan duda, zeren bigarren mailan hartu nuen, urte betez bigarren mailara jetxi ginen, lehenengo urtean igo ginen, eta Logroñok evoluzio jarrai bat eduki du, ez? Igo, mantendu, berehala Europan sartu, Championsan jokatu, 14 urtetan, baina goruntzako evoluzio bat, ez? Eta adin badaukazunean, fisikoki ondo egotea garrantzitsua da, baina psikologikoki eta ilusioz ere ondo ibiltzea oso garrantzitsua da. Eta talde horrek ematen zidana da, urtero helburu berriak edukitzea, urtero ilusio berriak edukitzea, eta horrek betetzen du, ez? Eta horrek lagundu dit asko 51 urte artera iristea, ez? Oso harronago fideltasun hortaz, bi taldei fideltasun hortaz. Egia esan, behin usten duzunean beti geratzen zaizu hor arantzatxo bat, pentsatzea, ze izango litzateke kanpora joan nintz, ze esperientziak biziko nituen, beste hizkuntza batzuek ikasi, beste liga batzutan jokatu, nire atezain karreraren nola evoluzionatuko luken, baina egia esan, nahiz eta arantzatxo horiek edo behintzat inkognita horiek eduki, ez nuke aldatuko eta oso harronago eduki dudan ibilbideaz. Kanpoan ze ikasi zer bizi, hori etxean daukazu masuaz, Anaia? Bai, Anaia horrela bizitzen da, urte askotan hemen Espainiako talde ezberdinetan ibili da, Bidasoan, Leonen, Ciudad Realen, Atletico Madrid, beti gorantza. Eta beste pauso bat eman behar izan duenean, atzerrira joan da, 6 urte daramatza etxetikan kanpora. Eta horrek ematen dit bere ikuspuntua eta esperientzia polita dela eta oso aberatsa, ez, zentzu hortan. Baina baita ere ikusten dut zenbat kostatzen den, itzultzen denean ere nola hartzen duen itzulera hori, eta baloratzen dut asko ere etxean egot nizana eta hemen bizi izan dudana. Bukatzen joateko, politia izango zen, ez? Argazki bat, gurutz presidentea, Julen Anaia, Bidasoko jokalari bezala aurkezten. Pentsatzen dut 1000 aldiz galdetuko zizutela hori,
ikusko dugu argazki hori? Ez dakit, biztak nondik eramango gaituen, ez? Neri galdetzen baldin bedazu, bai gaur bertan, igual. bazkide bezala, bai lehendakari bezala, bai anai bezala, asko gustatuko litzaidake. Nik uste dut Bidasoa batentzat amets bat izango litzateke Julen bezalako jokalari garrantzitsu bat hemen bere etxean bukatzea, bere ibilbidea. Eta, bueno, hortan lanean gabiltza, ilusioz gabiltza, bai, nik hasieratik esan dut helburuetako bat Julen onera ekartzea dela, pentsatzen dudalako Bidasoarentzat oso handi izango litzatekeela eta berarentzat ere bukaera polita ez. Zail dago, Bidasoak maila bat dauka, batez ere ekonomikoki eta Europa mailan ibiltzen diren aurrekontuak Bidasoak dauzkana, baina 6, 7, 8 aldiz handiagoak dira, beraz zaila izango da. Baina Julenek momenturen batean esan duen bezala, kondizioak ematen baldin badira, izango da, ez da nik ere egia esan ilusioz itxaroten dut argazki hori. Hori da ez, bukara aipatu duzu, gurira iritsi zaigu, bukatzeko momentua, argazki hori ikusten dugun, eta beste asko, Bidasoa goi mailan, bai klub bezala, lehen taldia, arrobila hori dena. Eskerrik asko gurutz, txap aldizkarira bisita egiteagatik, eta zorte hon. Eskerrik asko zuei. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap, irakurri, ukitu, ikusi, entzun.